Grabatzen ari garen unean goizeko ordu bietatik 31 minutu igaro diren honetan, Bakaikoak eta Salaberrik Zubizarreta eta Morga Etxebarriaren aurka Amore bietan jokatu duten binakako B-serie txapelketako ligaiskako hirugarren jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito ziren Bakaikoa eta Salaberri, baina Zubizarretak eta Morga Etxebarriak ez usteko eman dute 22 eta 13 irabazi ostean. Gogoratuko dugu, joan den astean Bakaikoak eta Salaberrik ere galdu egin zutela, kasu honetan Senar eta Eskirozen aurka 22 eta 7 Tolosako Beotibar pilotalekuan, aldiz Zubizarretak eta Morga Etxebarriak larri baina irabazi egin zieten Alberdi eta Lizeagari 22 eta 21 emaitzarekin. Honen bestez, bibikoteak gaurkoan oso dinamika ezberdinetan iritsi dira, gogoratuko dugu gaurkoan berriz ere Joanes Bakaikoak Iker Larrazabalen tokia hartu duela, eta esan, ez du ongi betetzerik izan bere lan hori. Hasieratik Zubizarreta oso erasokor ikusi dugu, Alaxe exigitzen zitzaion Ataundarrari, Salaberriatzean kolpe luzeagoko pilotaria da, naiz eta gaur ezten hori ikusi inondik inora ere, Morga Etxebarriak sekulako partida egin baitu, herritarren aurrean erakustaldia eman du gaurkoan Aimar Morga Etxebarriak, eta hori da nik uste partida honen albiste nagusia, Aimar Morga Etxebarriaren erakustaldia, eta benetan hori azpimarragarria. Oso, batez ere partida hasieratik bukaerara zeinen zentratuta aritu den, pilota edozein lekutatik zeinen erki mugitu duen, estuasuneko une zehatzak ez dituzte izan, baina pare bat tanto edo egin izan dituztenean gorriek nola erreakzionatu duen denean oso fin ikusi dugu Aimar Morga Etxebarria, eta aipamen merezi duela iruditzen zait, eta 12 eta 4 iritsi dira lehen da biziko etenaldira, 9 eta hutsere aurretik joan dira, eta horixe Zubizarreta errematatzaile. Salaberri ikusi dugu bere mailatik oso baxu, kolpe ez zuen agintzen, pilota batzuk ere galdu ditu, aldiz Morga Etxebarria guztiz kontrakoa izan da, kolpe ez oso fresko ikusi dugu, eta gainera berme handiarekin. Eta hori izan da partidaren lehen zatiaren gakoetako bat, Zubizarretaren erakustaldiaz gain, aurreko kuadro horietan iraitzek bere gain hartu du hasieratik partida, bazekien lan handia egin beharko zutela Bakaikoa eta Salaberri irabazteko, azkenerako alaxe egin behar izan dute, baina hasieran iraitz oso inspiratuta eta oso distiratsu ikusi dugu. Bigarren zatian baina gauzak apur bat aldatu egin dira, Ruben Salaberri geixeago ematen hasi da, geixeagotan dominatzen, horrek Joanes Bakaikoari aurrean egin batean jokoan hasteko beta ere eman dio, naiz eta ez den asko izan, baina orokorrean oso galduta, oso ezinean ikusi ditugu bai Bakaikoa eta bai Salaberri, gainera bigarren zati horretan Zubizarretak eta Morga Etxebarriak ere modu berdinean jarraitu dute, eta naiz eta tanto batzu gehiago egin dituzten 18 eta 9 emaitzarekin iritsi dira bigarren zatira, partidaren dinamika kontuan hartuta jada itxita zegoen, baina Bakaikoa eta Salaberri harria baino gogorragoa dira bikote bezala, eta esan dugu exigitu egin die Zubizarreta eta Morga Etxebarriari partida zuzena eta egokia egitea. Azkenerako Aimar Morga Etxebarriak 3 bat pilota edo galdu ditu, baina orokorrean ez da partida eragina izan duen zerbait izan. Morga Etxebarria galdutako pilota, 3 pilota horiek orokorrean partida oso ona egin baitu, eta hortxe egon da partidaren gakoa. Eta bestalde 18 eta 4 zioa zen, 18 eta 4, 18 eta 9, gero egia da hurbildu direla apur bat gehiago, 20 eta 13 eta 20, baina azkenerako horrek ez die, pultsuak dardarrein, horrekin Zubizarreta eta Morga Etxebarriari zuzen jokatzen jarraitu dute, eta azkenerako 22 eta 13 esan bezala Morga Etxebarriak aparteko erakustaldia eman du, Zubizarretak ere batez ere partida haseran, bigarrenean ez baititu hainbeste abagune izan, eta
Salaberri ikusi dugu bere mailatik oso baxu. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean izan agur.